Zerua goibel, kabia hotz. Utsunea nabarmen isiltasun antzun gai. Eriotza. Ustekabeko zaplastikoa. Nez nahi irits daitekena. Victoria naiz eta ez bagaldu dut. Ana. Ana zuen izena. Errorik izan gabe, xume-xume. Zorte txarra marizetakoa. Arrazio baten bila zabitza. Gainontzeko pertsonen argumentuetaz kopidatzen dutza. Baderak erantzun baten bidez elkartzen. Txiki-txik eginda zaudelarik, gogorretitea zabate erraza. Dara gutxiago zure ezparen ariotza, pertsona baten erabakiek ondorioztatzen dutenea. Eta ez, ez da erraza, maitatu duzun pertsona hori zure albotik behin betiko jandela onartzea. Baina zen ez dena, ez da inoiz hilko. Eta esaldi honen bidez, hau da nagandik eratuko ez edan bakar. Horretza denak. And just like a work of art, we'll tell our stories on.